Ballad of a Small Player, oin ikusiko dugu kursalien, Colin Farrellekin, atzoa jauzan hemen Donostira, hemen egongoa, hemen barrun, haure ertetean, ez? Kaixo itea, ez? Gero ikusiko dugu, bukatzanin pelikula hau prentxaurreku dago behakin, hortaz, ba, bueno. Hor da. Pam. Kantu honekin geratzea, ze kreditotan eserten, ze oindiken gauza gehiago daude. Eta pelikulako parteik, pelikulako parteik onena izen laike kreditutan daon musika hori eta dantza horrekin. Ze, bueno, bestela pelikulie nahiko hotz lagadit, ze ez dit gehiagi transmitiu. Bueno, ludopata baten historia da, osea, ludopatian kontrako pelikulie, Colin Farrell, oin ikusiko duguna, ondo dago, baina beti dago ondo. Eta zuzendari ere, Edward Berger, Zinemeran el Frente, Konklave lehengo urtien, oina, urtero pelikuloi batek hartzeu, hemen zinemaldira, Zinemeran el Frente ezagide dontan. Baina, Konklave bai, hemen ikusi genuen. Kelly, Adam Sandler eta George Clooneykin. George Clooney aktore famatu bat da, pelikula asko ditu. Personalki ez da ondo, ez dake familik, bere alabakin da ez dugu hitzeiten, ze bere garaien pelikula egiten nahi izentzun, behaiekin noti baino, eta ordu noin momentun ez dake ino. Eta hortaz dihue pelikulie, nora momentu bat erititun gauzak gero ba reperkusiu edak eben. Eta, bueno, George Clooney beti bezala dago, osea, ez da oso ondo aktuatzen aktore bat, baino presentziak, ez? Da, presentzi hori eta planue betetzeko kapazitate hori, ba, askotan gehiago eskertzea, ez da, aktuatzen jagiri baino. Eta orduan, ba, bueno, aldeotatik, ba, George Clooney ondo dago, Adam Sandler baita oso ondo dago, gero eta respetu gehiokin tratatzezako, eta merezi du. Hortaz ba hori, ba pelikulia ondo jutea, simple, noa paun bakek indu, orduan idazten baki, dirigiten baki, zentzen, baina ben bueltak anabil, ze urrengo pelikulie, bueno ez, negua hoak edaketon, serie, ez da izan kapitulu dian, espero ez izeti asko, ez lo hartzeko, liburu bat letzen hasi naiz, eta hielo hartu dut, oina, a ber, nola pasatze deun, nola pasatze deun serie hau. Zerua hauak ikusita, eta ondo da, 4 kapitulo die, 40 minutu guek, hortaz danea, ba, bueno, 2 ordu terdi, zehose gehiago irauteu, eta ez da baski, nagoeran buruk aurten zinemaldian, 4 proiektu dazke, pelikulatan Los Domingos, Más Palomas, eta Carmele, eta serietan, ba, bueno, hau. Eta hori, ez da gaizki, bai presupuesto gutxiko serie badaran nabarmentzea, ez da alaudakin lehen gorti nintzun Kerer bezala, hori Movistarrekin zetorren atzetik. Hau, ba, bueno, produzio txikillo bat da, ETV produziuta, eta, ba, bueno, notatzea, baina alare, ez da gaizki, historio simple bat da, gauza handik gabeko, espetatiba handik gabeko narrazio baten moitzea,
Baina, bueno, haizu, ikustea eta punto. Eta gaurkoz bukadet, bueno, ez dakit noiz atatzean serie hau, noiz, ez dakit ETV-en botako ben, eo plataforma batea jungoan. Baina hori, gaurkoz bukadeu. Jennifer Lawrence, aber noiz iristean. Oin behitzen ibili naiz, eta momentus ez du garte noiz ailakoan. Bihar ikusiko deu sortziteretan Die My Love pelikula, eta gero ordu bitan uste daukela prentsa horrekoa, eta bertan ikusiko dugu, bai. Eta el instante, anatomia de un instante, eta daket baita bihar kursalin, Tejeron golpe de estadoko miniserie, eta, bueno, eta ez dakik izteko jo kontau. Hortaz, bihar ikustegea, eta agur.